Zenbat urte? 30. Oso nire lakuntza naiz, 30 urte pasatu dituz GH. Niko lakuntza naiz, eta 24 urte daramat GH-en. Eta 20 lakuntza arrazki naiz, eta 19 urte egin behar ditut GH-en. Puesto danetetik pasatu nire. Eta, enpresa bezala nire balortu oso ongi. Zenatik, ordu asko osatu jo, asko. Eta igandeetan, da launetetan debe, aiatu da, lan egin. Nik uste baietz, azkenako lehen gogorragoa edo ez dakit, ordu gehiago sartu, makinaria gutxiago, eskuz gehiago. Nik uste dela erraixo, lehen hau baino. Azkenean mundu guztitik ez dakit nun sartzen kioen grue, Nik arreto pensan unik 32 urten azkan da hortik jogeletu bintzela. Eta... Azkenean joan geldik, aprobetxatu ginen. Aike ongi zon da, seinale hona ez. Eta txetik gertu. Hain gertu, ez da sinistetu egin. Horrek asko bali edo. Ikuste da ongi portatzen dira langileekin, ondo zeintzuk dutela langilea ez. Azkenean bakiko arrasko lanien hemen. Enpresa familiara eta langile. Launiko benak lan egiten dira, No, netako mintzat.